Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakikula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Begira jauna begionez zure sarbitzarioi, eta emaizkiguzu ugari zure graziaren doaiak. Fedez, esperantzaz eta maitasunez suturik zure aginduak betetzen erne iraun dezagun, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkotarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik, itzul zaitezte ume bihurriok dio jauna, ni bainaiz zuen nagusia, hartuko zaituztet, bat hiri batetik, bi famili batetik, eta Siona ekarriko. Nire gogoko hartzaiak emango dizkizuet, eta zintzoki eta jakinduriaz zainduko zaituztet. Ugarituko zaituztenean eta lurraldean hasi, orduan dio jaunak, ez da gehiago aipatuko jaunaren elkargo kutsarik, ez da gehiago gogoratuko, ez inor hartaz oroituko, ez haren utsunerik nabaituko, ez da beste berririk egingo ere. Egun haietan, Jerusaleni jaunaren aulki esango diote. Herri guztiak Jerusalena bilduko dira, Jerusalenen dagoen jaunaren izenean, eta ez dira ibiliko beren bihotz gaiztoko bihurrikerien ondotik. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan. Atsedenezko urbizitara ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, entzun zuek ereilearen parabola. Erreinuko hitza entzun bai, eta ulertzen ez duenari, gaiztoak etorrita, kendu egiten dio bihotzean ereindakoa. Hori da bide bazterrean ereindakoa. Lur harritsuan ereindakoa, hitza entzuten duena da, eta berehala hartan pozik hartzen duena, baina zainik ez du, ez da iraupenik ere, eta hitz hori delata, erasoa eta nekea sortu orduko berehala huts egiten du. Arantzartean ereindakoa, hitza entzuten duena da, baina munduko grinek eta aberastasunen lilurek hitza ito egiten dute, eta uztarik eman gabe gelditzen da. Lur honean ereindakoa berriz, hitza entzun eta ulertzen duena da. Arek bai ematen du alea, honek bateko 100, arek 60, besteak 30. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek gaurko evangelioan bere ikasleei, bere apostoluei, ereilearen parabola azaltzen die. Hain zuzen ere, berak aipatutako parabola hura ohartzen zen Jesus, ez zutela ongiegi entenditzen, eta garbi aski azaldu nahi izan zien haiei, eta haiei azaltzeakin baita ere guri. Eta gogorazten digu ze arriskuak ditugun.
azken finean, hazia Jaungoikoaren hitza da, eta Jaungoikoaren hitza beti da ona, beti da emankorra. Horregatik, arazoa arki dezakegu lurrean, edo esaten digun bezala lur harritsuan, edo arantzartean, edo bide bazterrean, erortzean Jaungoikoaren hitz hori. Eta ez dugu pentsatu behar, gutako bakoitza hauetako kategoria batean egongo bagina bezala. Hau da, pertsona bat klasifikatu genezake, bai, hau lur harritsua bezala da, hasieran pozik hartu ilusioz eta gero segituan animoak eta galtzen dituena. Edo pertsona bat bide bazterra bezala da, bai, segitun gaiztoa etorri eta eramaten duena. Edo arantzartean munduko grinak eta berastasunak eta beste batzuk lurrona ongi hartzen dutenak. Danok dugu, esango genuke, lur hauetako bakoitzaren zerbait. Hau da, danok dauzkagu hiru arrisku hauek. Bai, beste engainuen bidez, segituan Jaungoikoaren hitza alde batera uztea, edo gaiztoak bide bazterretik bezala eramatea. Danok dugu baita ere lur harritsua izateko arriskua, edo lur harritsu pixka bat danok daukagu gure barnean. Hau da, momentun edo sentimenduak bizirik daudenean ongi hartu, pozik hartu Jaungoikoaren hitz hori hasieran, baina segituan zailtasunak azaltzen direlarik eta zailtasunak beti azaltzen dira zainik gabe bezala, iraupenik gabe bezala segituan alde batera utzi. Danok dugu baita ere arantzartean egotearen arrisku hori. Danok dauzkagu arrisku hauek munduaren lilura, aberastasunak, grinak, humanoak baigera, ahulak baigera, eta horregatik danok daukagu ontatik. Baino ez dugu ahaztu behar Jaungoikoaren errukia handia dela. Guk ulertu dezakeguna, gure kapazitate humanoarekin ulertu dezakeguna, baino askozaz ere handiagoa. Horregatik danok izan gaitezke ere lur on. Hau da, Jaungoikoak utzi digu adiskidetzearen sakramentua, konfesioa, hain zuzen ere horretarako. Ez da bakarra, guk zailtasunak balin baditugu, ezinbestean Jaungoikoaren hitza galduko degunik, edo bere hazi horrek gugan fruiturik emango ez duenik, naiz eta arantzartean egon, naiz eta lur harritsu izan, naiz eta bide bazter izan, Jaungoikoa beti prest dago gu lur on bilakatzeko. Bere graziaren bidez, bere indarraren bidez, bere errukiaren bidez. Eta hori da gauz bat, eta konfiantza sakon bat bihotzean eduki behar deguna. Edozein egoeratan gaudela ere, Jaungoikoak maite gaitu, Jaungoikoa errukitsua da, eta prest dago gu beste lur klase hoietatik lur on izatera aldatu arazteko. Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Oi Jainko, itun zaharreko opari desberdinak beren betera ekarri dituzu, Kristoren gurutzeko sakrifizio bakar eta bikainean. Onarrezazu eta egin santu zure sarbitzarion sakrifizioa, garai batean Abelena bereinkatu zenuen bezala, eta egizu gutako bakoitzak zure handitasunak goresteko eskaintzen duen hau, izan dadila gizon emakume guztien salbamenerako, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak Jaunagan dauzkagu, eskerrak Jaungoiko gure Jaunari,
egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko, ahal guztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen bai dugu, fede biziz, haren piztuera aitortzen, eta itxaropen sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna.
Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zaude beti jauna zure herriarekin eta zerutar misterioak ezaguterazi dizkiezuenei emaiezu, beren izate zarra utzerik jainkozko bizi berriaren erabizitzea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela, jainko guztialdunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, gugan zaudelako, eta zure biziaz bizi garelako. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti.